Arratsaldeon, aurtengo inauteriko festa hasiera emango diogu. Eskerrik asko etortzeagatik. Orain dela milaka eta milaka urte gizakiak ilunpean bizi ziren.
Gero gizakiak bezalaxe hartu ziren eta bestetatik atera eta pertsonak erasotzen eta beldurtzen jarraitu zuten. Zein baituen artean sarri irten zuena Tartaro jauna zein. Hemen dator, denak bildurtzeko asmotan Tartaro jauna.
ongi sortu zuen.
de serio. Lại bên ra, chúng ta nên nhập kim ra. Bên là cái chiêu đấy mới đúng không? Cariño, dale, que no.
Eguzkiaren bero eta argiari esker koloretako landareak eta frutu arbolak hazten hasi ziren. Eta batez ere pozik zeuden eguneko genio zintzoak, gizakiei laguntzera ateratzen jarraitzen zutelako. Beraien artean baziren genio txikitxo eta polit batzuk, galtzagorriak deiturikoak. Zuekin haur hezkuntzako galtzagorriak.
benetan jeinurik beldurgarriena erentzulea zen. Hor datoz erentzule beldurgarri horiek.